Bale, gaur proposatuko dizudan erronkak badauka pixkat musikarekin ere zer ikusia. Pixkat egin behar da kantatu eta esan oso azkar, zatoz nirekin batera. Txalo bero basun erentzat, meze. Ordua. Jarriko gara, hemen diot. Hau, seguruenek ikusi izango duzu sare sozialetan, eta da alako challenge moduko bat. Joango dira laukitxo horietan marrazkitxo batzuk agertzen. Marrazkitxo horiek lehendabizikoan izango dute izen bat. Orduan, melodia jarri duta pixka bat, emerko dugu, marrazki horietan agertzen dena esan, azkar eta ondo aldela. Ustez bakitela nonde. Orduan, adibide gisa, lehendabizikoak erresa dira. Hasiko zara, zu? Ni hasiko naiz. Gonbidatua zu zaren ez? Hasiko zara, zu? Eta gero ja, nik jarraituko dut, eta azkena hirugarrena, ea ondo egiten dugun hori, saiatuko gara biok batera egin. Bixon artean. Saiatuko gara, bale? Hau zuretzat alen da bizikoa, bai? Ara? Bola, bola, bola. Ah, boinik ez. Bola, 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 bola. Vale. Bola, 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 cola, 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 cola. Bola, bola, cola, cola, trola, trola, cola, bola. Trola, bola, cola, trola, bola, mierda! No, azkena! Trola, ez dakizera, trola... Zola, bola... Bai, Zan erresa, Ezan erresa. Erresa etzan, Etzan. Cola, cola, bola, trola, zola. Hain zu, Bada. Venga, bota, uste du presna goela. Ba, honik bere entzunda orain daukat pixkat barrenatu dago. Latxa, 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 latxa. Lehenengoa erresa. Latxa, latxa, matxa, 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 latxa, latxa. Latxa, saltxa, matxa, matxa, latxa, saltxa... Zer da hori? Gatza da hori. Gatza, latxa, matxa, saltxa, latxa, gatza, matxa, saltxa. Zena. Gatza, saltxa, latxa, matxa, latxa, gatza, matxa, ostia, matxa! Txa! Tensioa. Eta... Etxean ondoengo genuen. Aitortuko izuz, zure kontra gainera enuen galdu nahi. Orduan esan ondo, baina eske ez da. Oain bixen artean ite duna. Bixen artean, egin behar dugu zerbait ugina gutxien ez ezun. Zaiatu gora. Zer dira, beste marazki batzuk? Ez dira ez bola, ez kola, ez matxa, ez latxa, ez gatxa? Eta nola ingo dugu? Ez dakit, aldugun bezala? Ondo? Venga, bota. Zure. Sune, Julen. Azkena! Julen. Eserita ondo nengoen lasai, eta orain bapatean nago, bai, nekatu, bai, kontuz mikrofon, nekatu ez dela egiten du honek, zuk esan duzu, eta orain jendeak esango digu etxean, ez nik asmatu ditutenak. Ja, torri. Torri.